Izorreta zure ume denporan eta gaztaruen Durangoko auzo bazala. Bai, gu Izorretako ginen. Bai, zuek Izorreta. Zela bizi zenuen hori zuek? Etxetik eta umetan eta gaztetan. Bueno, guk gaztetan hori, gazti eginen nien, baina aprobat heltzen joan ginen nien, konsientzia gehiago hartu gainuen, herri kontzientzia gehiago. Zaurduen zer baztan zen, Durangope jamori piztu zuen nire. Niko goratzen az, zaparrutan, montotik Izorretara egoten ziren bonbilatxu batzuk, argiziteko, baina bonbilak, orduen, San Miguel Erruetik apurtu iten gainu zen danak. Ze orduan etorten ziren barrizek epinten. Eskilan hondi bateaz, Durango gudaletxen egon zana, bikue. Orduen zer iten gainun, apurtu gaztetan. Etorriko dizkonpontzen San Miguela datoz da. Zepestan batek argiripez, bestie, falta bestie. Apurtu iten gaino zen, etorri dizi esan. Dolan beste, edoze gauza egitekotan, Durangora etorri bihar. Eta negusien artien zuen, gurasuen artien eta horri buruz bezan hitz egiten, auzo bagara. Ditxeo, batzuk bai, batzuk orduen denporan, ni Jordan jaioen azata bien. Ja, holakorik ez da gedatzen. Ni Jordan jaiotan hau, da ni Jorretako naz, Batzuk lehengo Jordakoek izen zienak arek esaten, eurek Jordakoek. Ja, ez du pentsan inork gedatzen da. Gu gero kontzientziak izan hartzen joan ginen nien, horra etorten gainen udaletxera eta zarretan burrukan, hor? Baina burrukan. Zozer, bie gaino nien, baina, que bien los de Lloreta, que pasen, seguido. Holan zan.